Bueno, gaurko, gaurko deialdia, ba, 2013ko aurrekontuen berri emateko. 2013ko aurrekontuak onartuko dira gaurko udalbatzarrean. Datorren urtean, 15.500.000 € inguruko aurrekontua izango du Oiartzungo udalak. Diru hori kudeatzeko orduan, lehentasuna Oiartzuaren ongizateak eta hau bermatzeko zerbitzuek izango dute. Datorren urteko aurrekontuak ezinbestean, krisi ekonomikoak baldintzatutakoak izango dira berriz ere. Izan ere, hirigintzatik jasotzen den dirua urtez urte bera doa eta udal kanpoko erakundetatik jasotzen den diru kopuru ere murriztu da. Horregatik, udalak beste urte betez aurrekontu zurrak egin ditu, adituen iritziak aintzat hartuz. 2013ko aurrekontuak gobernu taldeak egindako proposamena oinarri hartuta eta proposamen horri herritarrek eta eragileek egindako ekarpenekin osatu da. Beste alderdiek ere ekarpenak egiteko aukerak izan dituzte. 2012an udalak zuen zorra, 800.000 € inguru murriztuko dela aurreikusten da. Honek argi utzi du udalak zenbakiak doitzeko hartu dituen neurriak emaitzak ematen ari direla. Udalak egindako plan ekonomiko finantzarioa kontutan harturik, datozen bizpeil urtetan udalaren defizita gaindituko dela aurreikusten da. Gizarte ongizateak lehentasuna izango du, 2013ko aurrekontutan. Aurrekontutan gizarte ongizateak garrantzi berezia du. Izan ere, arlo horri dagokion partida bere horretan mantendu da. Gainerako guztien aurrekontuak egokitu indin bitartean. Izan ere, bizi dugun krisi ekonomiko garaian ezinbestekoa da gizarten gizartea indartzea, aukera eta egoera txarrenean daudenak babesteko. Udalaren erronka nagusia egoera ekonomiko larria pairatzen ari diren familia Oiartzuarrei babesa ematea izango da. Honez gain, prebentzio talde berri bat martxan jarri da. 2012an hasi da martxan, baina 2013an indartuko da. Horretaz gain, parekidetasunaren gaiari indar berezia emango zaio. Honetarako partida sortu delarik eta alor guztietan transversalki gaia landuko delarik. Azkenik, gizarten gizatetik bultzatzen diren proiektuak elkarlanarekin hobetzea eta fintzea izango da 2013ko egin beharretako bat. Gisa honetara, laguntza benetako beharren arabera banatuko dela ziurtatzen da. Herriko eragileek jasotzen duten diru kopurua mantentzeko ahalegin ere egin du udalak. Euren lana herrigintzan funtsezkoa da, eta hori aitortzen du udalak. Lan hori egiten jarraitzeko ezinbestekoa da beraz erakundetatik laguntza jasotzea. Zerbitzuak hobetzeko esfortzu ere egiten dugu. Gizarte ongizatea ildo nagusia den arren, baditugu beste erronka batzuk 2013ko. Lehenengoa, atezateko hondakinen bilketa. Hondakinekin bizi dugun arazo larria ikusita, atezateko bilketa sistema eusteko apustua egiten da. Urrats berriak eman nahi dira zerbitzu hobetu eta baliabideak optimizatzeko. Boltsa berrerabilgarrien lanketa, eskualde mailan tuberren egitasmoak aurrera ateratzea, edalontzi berrerabilgarrien erabilera aldatzea eta puntu beltzen jarripena. Aurten, landa ingurunean zeuden lurpeko edukontziak kentzen hasi gara eta datorren urtean falta direnak kenduko dira. Aportazio gune txikiagoak jartzea ere aurreikusten da beharrezko diren lekuetan. Bigarrena, garraio publiko propioa eta bideragarria. Oiartzungo udalaren zerbitzu propioak sustatzen jarraituko dugu, taxibusa eta sorrolarekin. Zerbitzuak optimizatu eta herritarren beharretara egokitzeko urratsak ematea aurreikusten da. Ibilbidea moldatuta egokituz, ordutegia berraztertuz, lurralde guztxartel bakarreko erabila bultzatuz eta horrelako ekintzak aurre eramanez. Eta hirugarrena, bibliotekako sabaia konpondu eta igogailua jartzea. 2013an obra hau aurreikusten da bibliotekan egitea. Sabaia konpontzeko eta irisgarritasun arazoei irtenbidea emateko. Hontarako igogailua eta komun egokitua jartzea aurreikusten dugu. Auzolan, egitasmo nagusia. Hau dugu ziurrenik 2013 urteari begira egitasmo nagusienetarikoa. 2012ko bideari eutxi eta partida mantenduko da auzolanerako, 100.000 €. Auzoetako auzolan egitasmoak eta herri mailan sortatzen direnentzako. 2012an egin diren auzolan esperientziak, Bidegorrian eta Erroinen oso positiboak izan dira. Datorren urtean, herriko beste auzo batzuetan gauzatuko dira auzolan saioak. Dagoeneko urrengo saioak prestatzen ari dira udala eta auzolan brigada. Aurreratu dezakegu, urrengo auzolan saioa Bidegorrian egingo dela berriz, eta saio aurrera ateratzeko, elkarlan eta implikazio berriak lantzen ari garela dagoeneko. Auzoetan jaso diren ekarpen eta behar gehienak auzolanera bideratuko dira. Udalak, orain, auzoetan bildutako proposamenak banaka-banaka aztertuko ditu. Bideragarritasuna eta lehentasunak markatuko dira eta horrek zehaztuko ditu 2013ko auzolan saioak.
parte hartze prozesua. Herritarren parte hartzea datorren urteko aurrekontuak zehazteko prozesu honetan ezinbestekoa da udalarentzat. Hori ahalbidetzeko auzo eta herri batzarrak egin dira. Aurten saiakera berezia eginda arlo ezberdinetako eragileekin ere zuzenean hitz egiteko. Aurrekontu proposamena udalaren webgunean ere zintzilikatu da edozein herritarren eskura egoteko. Orain gauza bera egingo da behin betiko aurrekontuak onartu ondoren. Guztira 15 batzar antolatu ditu udalak eta 164 lagunek parte hartu dute horietan. Auzotar eta eragileak kontutan hartuta. Parte hartzaileen 148a gizonezkoak izan dira eta 142 emakumezkoak. Orokorrean parte hartze prozesuaren balorazio positiboa egiten du udalak. Hala ere, hausnarketa ere egingo dugu. Aurrerantzean egiten ditugun parte hartze prozesuak ere are parte hartzaileagoak izan daitezen. Aurtengo parte hartze prozesuan argi geratu da herritarrek norbere auzoan egiten diren batzarretan parte hartzeko joera duela. Eragileen aldetik jasotako erantzuna ere bereziki ona izan da. Lehenengo aldiz euren gana espertsuki joan garen honetan.